20 makina hau hainbat lata biribil zigilatzeko aplikagarria da. PET plastikozko botila, lata, aluminiozko latak, paperezko latak barne. Elikagai, sendagai, esne hauts eta industria kimikoetarako ontziratzeko ekipamendu ezin hobea da. Makina bilan aldarte daude eskuragarri, hutsean eta nitrogenoan betetzeko zigilatzea eta hutsean zigilatzea. Hutsean nitrogenoa betetzeko moduan, hondar oxigeno edukia 3 zigilatzea baino txikiagoa izan daiteke.